Haupa, Eider Reibar deitzen naiz eta marrazkilaria naiz. Garai honetan, sasoi honetan ikastola eta eskola aurrei ba, gure ofizioa, ilustratzaileen ofizioa eta originalak, marrazki originalak erakusten egon beharko nintzateke, baina etxean hau guztio bezala, eta beste egunean ganbarara igo eta bertan zeuden margoen artean, ba, bilatzen astea otu zitzaidan, grisa, beltza, zuria eta urdina agertu ziren, gorririk ez dago, gorria beti amaitzen zait, eta margo hoiekin horma irudi bat egitea okurritu zitzaidan, eta pentsatu nuen, ba, bueno, ba, berri aretorako bideoa prestatzen ari den bezala jende pila bat, sortzaile pila bat, ba, zergaitik ez, ba, horma irudi baten prozesu ere erakustea. Orduan, nik oso ondo pasatu nuen hau egiten, niretzako gimnasia izan zen, burukoa eta gorputzekoa ere bai, eta emaitza ba, zurekin partekatu nahiko nuke, ia leio bat egin nuen, marrazkian leio bat, margolanean leio bat ikusiko duzue, irudimenezko paisai bat, leio baten estruktura, eta gero ba, bideoa jarri genuen, kamera jarri genuen, eta prozesua erakutsiko duzue, emaitza paisai bada, leio bada, eta gustatuko litzenak edo ia hemendik ba, leio bat baino gehiago ateratzen diren. Animo guztioi eta besarka da bana. Thank you.